Atzera! Guztiak atzera! Bomba bat izan daiteke! Marko Makako aurkezten dizuegu. Marko dena kontrolpean duen ondartza zaina da. Arazarik ez. Eta edo zer egingo du lururen gatik. Marko luzatu besoa! Hori egina dago! Barkatu, bikaina izan da. Benetan. Baina gauza bat ez zuen aurre ikusia. Presidente agurgarria, entzun alduzu ezer ondartzaren erdian eraikin bat altxaduen Karlo bati buruz! Ez kezkatu txikikeria hoiengatik! Beraz, bai, Karloren kasinoan dantza egitea nahi nuke! Joan beharra daukat, etorri ikustera, ados? Bazen, Lulu! Agur, Marko! Karlo izugarri etorra da, ez da, Marko? Gutxi barru! Markoren bizitza betiko aldatuko da! Jakin izan dut, Karlo! Gaizkile galanta dela! Kasino hau egiaz, robot erraldoi bat da! Honek ez du bat ere usain honik, Marko karrazoi zuen! Gauzak ezin okerrago daude, Marko Makako! Beraz, uartera itzuli eta salbatu behar dut! Marko abizkideari lagunduko diogu! Da borroka gaitezen! Etorkizuneko maiteen alde! Marko Makako eta Karibeko primateak, laster! Barkatu! Nik enbotoia sakatu dut nahi gabe! Ne, bada, bai... Berri sakatu dut!